Bisaiak 2023an sortu zen Iruñerrian. Talde gaztea da, baina berehala egin du bere tokia tokiko estenan. Estilo ezberdinen eragina jaso arren, reggae erritmoak dira euren soinuaren ardatza. Erritmo lasaia, mezu garbia eta energia baikorra, oraindik ibilbidearen hasieran egon arren badute zer kontatu. Nola sortu ziren, zerk inspiratzen dituen eta nola ikusten duten euskal egitura gaur egun Euskal Herrian. Petalo hoiek ez dira izan inoiz askatasunaren aldarrien zure barnean bizi diren hoien hitzak bihurtu dituzu errukirik gabe harri zilar koloreko petalo hoiek ez dira izan inoiz askatasunaren aldarrien zure barnean bizi diren hoien hitzak bihurtu dituzu errukirik gabe harri. Gaur gurekin ditugu Bisaiak, Iruñerrian sortu berri den musika taldea, reggae erritmoak eta giro positiboak oinarri hartuta, eure lehen pausoak ematen hasiak dira estenan. Ez dakit, akaso ere ikuslea bere lekuan jartzeko, noiz sortu zen taldea? Bueno, Bisaiak berez duela pare bat urte sortu zen talde bat da. Hasieran, hainbat euskal talderen bertsioak egiten zituen talde bat zen, eta hori kontzertu joekin lortu dugun diruarekin orain duela 2 aste kaleratu dugun diskoa grabatzeko aukera izan dugu. Zerk eramantzi zuen zuen kantu propioak grabatzeko nahi izatea, nahi uterran? Bere sorreran bertsioak egiten hasi zineten, baina zerbaitek eramantzi zuen zuen kanta propioak egiteko nahi horretara ez? Bai, nik uste izan zela denen gauz bet, azkenean nik uste denek espero ginuelaz holako zerbait egitea ez. Eta, egun batean, ni sartu nintzela bazuten bozeto batzukinek. Eta, hortik bota ginen, eta atraz ziren, gaten ginen ensaiora, eta atraz ziren ideia berriek, eta hortik atratzen ginen, eta jazta. Batez ere, egiten genituen bertsioak jotzea gustatzen zitzaigun eta horregatik jotzen genituen, baina nik uste norberak bere abesti propioa jotzeak ere
gehiago betetzen duela bat, eta ez dakit ilusio handiagoz jotzen dugula jende aurrean, ez? Bai, baina horretan ere lan gehiago dagoela ere errango dugu, ez? Bai, guztiz lana eta dirua batez ere, baina bai, ez dakit, nik uste merez izan duela, ez? Lanak eta inbertsioak. Ea, orain goz harrera gainera nahiko hona izan da, jendearena. Eta bai, ez dugu, aurretik ez genuen erreferentzia askori jakiteko zer moduzkoa izan den harrera, gehienentzat ia lehenengo proiektua delako, baina oraingoz oso pozik. Gainera, ere izan dugule gure lehenbizko kontzertue Totemen, inginuela diskaren aurkezpena, eta ere ez dakit nolarra, baina justo egun hortan, baitu ginen, eta kustia jendia, bakila zure kantuek, eta bestia, eta matetu guztien subidona. Ez dakit, konposatzeko denbora horretan, kontzertuak egiten jarraitzen zenuten bertsioenak? Bueno, bai, azken finean, esan duen bezala, diskoa grabatzeko dirutza behar da, eta diru hori irabazteko kontzertuak egiten jarraitu behar genuen. Beraz, zen hola egiten genuen kontzertuak, baina liberean gaunden gu ere bai gure abestiak sortzen eta ensaiatzen, eta guztia da, bai, hori da. Geldialdi txiki bat izan arren, kontzertu batzuk ja lotua genituen, eta orduan ongi etorri zaigu kontzertu horiek eman izana diru pixka bat gehiago irabazteko, ez gabiltza sobera ongi ere. Taldearen izena ere nondik atera zen, jakiterik? Ostatuko lehitzaidak erantzun superinteresgarri bat eman izatea, baina berez ez du misterio handirik. Hasieran, bisaia hitzak askotan jendeak galdetzen digu, esanahia aurpegia edo da. Bai, hori da, gazteleraz rostro izango litzatekena, euskaraz hori, aurpegia edo. Eta, hasiera batean ikuste iparralden dela, ez, ohikoagoa hitza. Eta hori nik uste, nik ez nuen esku hartzerik izan izenaren kontuan, behintzat, baina uste dut inspirazioa pixka bat etorri zela berritxarraken bisai berriak, abestitik, bisaiak, ez dakit eta azkenean polita iruditu zitzaigun bisaien zentzu hori, eta horrela, baina ez du inolako esanai mistikorik. Taldea sortzerako orduan ere, ez dakit taldekideak lehenagotik ezagutzen zineten bai kasketak direla medio, edo ez dakit ere sorrera hori ere nola atera zen? Bai, hasieran, taldeak joan etorri batzuk izan ditu, jendearen aldetik, baina hasieran kontaktuak, Arrate eta Adriana izan ziren sortzailetako batzuk, Endara zen hasieran taldean genuen gitar jolea, eta Arratek taldeko batzuk ezagutzen gintuen hemen Iruñan dagoen jazz akademia batetik, eta hori gurekin jarri zen kontaktuan, elkar ezagutzen genuen, baina ez genuen harreman berezirik ere, eta horrela hasi ginen lotu zuten kontzertu bat Mendigorrian, eta ara joan ginen, besterik gabe. Imaginatzen dut ez ezagutzetik kasi familia izatera bihurtu zaretela, ez? Bai, guztiz. Gainera, ganden egunean, ganden hortzilerian jarran dugun moduen inginuen lehenbizko kontzertuoi, eta nik uste kontzertuoi pasata, ja bihurtu garela ez dakit nola erran, zura eski bai, familia bezala. Azkenean, azkeneko momentu hoi denak sarkadat matia, izan zen ostion momentaz, ez dakit, adrenalina eta polita izan zen. Eta gainera hoi, erran duzune, azkenean, nik enituen zanten, eta hortik abiatue, gero ja, kasi egunero okekin egotieta, eta polita da. Nola bukatzen du baztango batek, ez, Iruñerriko talde bat inlotzen? Izan zen nahiko rebotia, egerran. Zeren, nik nituen ikasketak ja hemen Iruñen, eta kitzean nintzen etxean, eta erramen igual sartzen naiz konservatorian, zeren niotzen trompeta eta guztoko neno arras, eta igual sartzen naiz,
Eta egin duten probak, hor nintzen akademia hortan, jazz akademia Morden jazen, eta gero, sartu nintzen justo. Eta horren, que gozada, seke. Eta justo urte hortan, nintzen Xabierrekin jazzeko konboan, dela asignatura bat. Eta errantzaten, Aitor romantiko. Eta sartu nintzen, eta puta madre. Egi erran, superkonte. Ez dakit taldean ere, ez ikusleak ere jakiteko ze estilo jotzen dituzuen, ez edo ze estilo ukitzen dituzuen. Bai, esan da, iten genuen bertsioetatik asko gustatzen zaigun reggae estilo hori. Baina hasi ginen hola reggae estilo horrekin, baina guk bideratu dugu gure estilo propiora eta ez nuke esango garela reggae talde bat, baizik eta jotzen ditugun estiloak anitzak dira, adibidez, taldeko gehiengoak ikasi egiten du jazz eta ikusten dira jazz kutsu horiek abestietan, baita ere funk estiloa. Nik uste egin dugula estilo propio bat, baina ezin garela ezagutzen diren musika estilo batekin definitu. Eta guzti hau ere, konposatzera sartu zinetenean, ez dakit nola izan zen lan hori, ez? Nahi dut erran, heldu zineten bertsoak jotzetik, kasi, ikasten jarraitzen duzuela errango nuke. Eta ez, ez dakit, zuek lan guzti hori zuengan hartzea eta konposatzen hastea, imaginatzut orain arte, kasi konposatu gabe ibilitako ibilbide honetan, ez dakit, lan hori ere nola atera zen aurrera? Bai, lehen familiaren gaineko galdera horrekin lotuta, hori batez ere nik uste horlako, abesti propioak egiten dituen talde batean egoteak konfiantza handia sortu behar duela eta konfiantza hori ezinbestekoa dela konposatzerako garaian, batez ere askotan desagostasunak sortzen direlako eta hori komunikazio hori guztiz beharrezkoa dela. Beraz, ez dakit, hartu genuen ja totemerako data oraindik diskoa konposatua izan gabe eta azkenean derrigorrez aurrera egin behar izan dugu eta hori pozik gaude emaitzarekin, guztiok hasiera batean. Ez dakit, konposatzerako orduan, eraman zenuten, ez dakit nolarren, ibilbide bat edo soinutik hasi zineten eta letrara pasa zineten, letratik hasi zineten eta soinua jarri zenioten letra horreri, ez dakit horre nolako lana egin duzuen? Normalean, nik esango nuke abesti gehienak letratik hasi direla, eta behin letra izan da, niri behintzat iruditzen zaidalako errezagoa dela askotan musika letrara egokitzea eta ez alderantziz ez, behin letraren neurriak eginak badituzu, gero hori musikara eramatea bagian errezagoa delako, eta hori, ez dakit beste zerbait izan nahi duzuen. Ez, gehienetan ekartzen, normalean Xabik ekartzen ditu letrak, eta ekartzen ditu letrak melodia batekin, eta hortik aurrera harmoniari ematen zaizkio bueltak, ze akorde jo, ze zergatik hau hemen, eta gero ere baizek, ere hasten dira haiek probatzen, ze melodia duten sartu, eta pixka bat dauden ideia zaparradak, eta hasten gara nola estruktura montatzen. Nabaritzen da, diskoaren grabaketa bi tandatan edo egin dugu, eta nabaritzen da estilo aldaketa moduko bat egon dela aldi batetik bestera. Lehenengo grabaketa saio horretan, lehenengo grabaketa saio horretako abestiak regean oinarrituagoak daude, eta bigarren grabaketa saiokoak ez dakit oso ongi nola definitu, baina agian sonoritate modernoago bat du edo ez dakit, bai, izan daiteke. Hori ez, bukatzeko, lehen aipatu duten jazz kutsu hori agian presenteago dago bigarren saio horretako abestietan. Zerri kantatzen diozue? Ez da erresa galdera. Diskoaren... Okerragoak heldu dira gero. Diskoaren izenburua Porlanez kolorea da. Eta esan dezakegu gutxi gora bera Porlanez kolore horren irudiak biltzen duela disko osoaren esanahia. Porlanez kolore honek bi polo moduko ditu, alde batetik lorearen irudia, eta lore honek irudikatzen ditu gutako bakoitzaren amets, bizipoz, eta
ez dakit, Gaiak, bizitzeko gogo hori da. Eta porlanak, egunerokotasunean aurkitu ditzakegun oztopo eta bestelako zamak. Eta hori bi nahiko kontrajarrita dauden bi indarroien arteko, ez dakit, batasun moduko bat izango litzateke porlanezko kolorea. Ulertu dudanez, letrak pertsona bakarrak egiten ditu? Bueno, osea, Edo batek ekartzen du ideia eta gero horren arte, bere ideia horrekin sortu duzue letra? Niri idaztea gustatzen zait, baina diska osoa ez dut nik idatzi. Izar bat abestia Jose Luis Otamendi olerkigilearena da, eta gero hainbat letra ere kide gehiagoen artean egin ditugu, bai. Baina gustatzen zait idaztea, bai. Errango dugu egin duzuen lan guzti hau, bai kontzertu batean oraingoz, ez? Eta baita CD batean bukatu duela, ez? Ez dakit nola izan zen grabatzera joateko prozesu hori? Pues hori izan zen, Oier da Abaxu Jolia, eta zauntzen zuen Josu, eta bidari zizkion genituen zirriborroak, grabatu genituen ensaio batean, eta bidari zizkion, eta erantzakun baietz, gateko grabatzera, polite zela, gero ere egie da, berak ere ertnat dazkitzule ostion pile gauze, hoi aldatu, hoi igual somola, no seke, baina egie da, guan ginela nahiko buru, ez dakit nadarrean. Irekia, ez? Bai, eta orden, erran ginen Josu, zuk erran nahi duzun gauz guziek, eta egin bartu kasute ez da. Egun horiek gainera nik uste guztiotzat izan direla, prozesu osoan momentu asko izan ditugu, baina niretzat bintzat aberasgarrienak, ze konposatzerako garaian asko ikasten da, eta nik uste ere tarte izan dugula jakiteko agian ze musika motak identifikatzen gaituen gehiago, baina Josurekin izan dugun grabaketa tarte horrek guztioi lagundu digu ikasten, ez dakit, abesti batek behar duena jotzera eta ez dakit, jotzerako garaian, ez dakit oso ongi nola azaldu, baina zer jo aukeratzen jakitera edo, eta ez da erresa disko batean hori egiten ikastera. Ez dakit ere gertatu zaizuen justo bertso talde batekin hizketan, ez? Errantzidaten Josurekin ere grabatu zutela. Nik izena jarri diot, el psicólogo de los músicos, ze Bai, guztiz. Hitz egin dutean guztiekin eta Josurekin grabatutela, denak eratzen diate. Eske da, como psikologo bat da, aldatzen dizu, dago demor guztia zuri laguntzeko prest, ez? Ez dakit zueri gertatu zaizuen, entsaioetan, kanta bateri ja forma eman izana, erabakitzea hau horrela izan behar da, grabatzera joan eta bukaera bertze bat izatea. Bai, abesti guztiekin gertatu da, eta nik uste guztieko bera egin dutela Josuren esku hartzearekin. Eta bai, gainera, hortik aurrera lehenengo grabaketa saio horretatik ateratzean, nik uste ere izan dugula joera pentsatzeko Josuk zer esango lukeen zati honetan edo zer ez, eta nik uste erakutsi digula ere konposatzen egin batean. Beraz, bai. Haunitzetat ere, imaginatzen dut, lehenengo aldia zela estudio batean sartzea eta grabaketa batean egotea, ez? Ez dakit hori ere pertsonalki ere nolako esperientzia izan den zuentzat? Ikasketa esperientzia izan da, ez? Ikasi dugu talekiak entzuten, are gehiago entzuten, Josu entzuten, musikari atentzia jartzen, norbera jotzen zuenari atentzia jartzen, ikasketa da prozesu ikaragarria. Ez eta gainera nik uste guztiontzat, Oierrek enduta nik uste, izan da lehenengo aldia eta nik uste hori ikasketa horren aberasgarritasuna dela ikaragarria. Batez ere nik uste musikari nahiko gaztea gara eta gure perfileko musikariok normalean izaten dugun arazoetako bat izaten da informazio gehiegi sartu nahi izatea eta gauza gehiegi joal izatea eta nik uste Josuk oso ongi erakutsi digula
ez dakit, informazio musikal hori kanalizatzen eta bakoitzari bere momentua ematen abestian, ez? Erranduzue, grabaketa prozesua bi zatitan izan zela. Ez dakit, lehenengo zatitik bigarren zatira, bigarren zatiko kanta horiek, lehenengoak grabatu eta gero heldutu dira, moldatu dira. Grabaketan sartu baino lehen eta dena, ez dakit. Nik uste heldutasun hori Josurekin egoteak eman digula. Ze estilo bakoitzaren barruan nik uste Josuk eman digula heldutasun hori, baina nabaritu den aldaketa gehiago nik esan nuke izan dela ez dakit, agian erabili ditugun timbreetan eta egin dugun musika estiloan erabili ditugun erritmoetan eta hori, ez? Ez dakit, agian zuek beste iritzi bat duzu, ez? Josurekin egindako lan guzti hau CD batean bukatu du. Zergatik CD batean? Ze behar izan duzue CD batean bukatzeko nahi gaur egun gainera bizigaren gizarte honetan ez, gero eta gutxiago kontsumitzen denean hau. Pues nik ustezkenean ere dela, mandiogu ere zentzu artistiko bat zede nik uste. Ez dugun CD bat mitiko erekitzen dela eta barnean bau poster bezalakoa batuena justo letra guziek, kantak, bestiko letra guziek. Gero diska erdien patu dugu testu bet eskertzeko jendiai. Ez dakit, nik uste CD baino gehiago dela detaile bat jendian dako nik uste. Eta beste alde batetik, alde batetik, zakit musika fisiko bihurtzeko behar hori zenuten. Behar hori, bai. Baina beste alde batetik ere, entzun duenak nik uste ala pentsatuko duela, diska entzun duenak. Karo, egitura aldetik abesti batzuk ez dira oso ohikoak, orduan nik uste dena segidan entzutea merezi duen disko bat dela, eta horregatik ere CD batean edukitzeak ez dakit, lagundu dezakela, gonbidapen bat dela jendeak goitik behar entzuteko diskoa. Ez dakit, kontzertu horretan saltzen jarritzen dituzten CD-ak eta nolako harrera izan zuten, ez? Nik uste harrera ona izan zutela. Orain ditu diska gehiago, nik uste diska saltzearen kontzeptu hori asko galdu dela. Adibidez, mertxana gehiago saltzen da, kamisetak eta gehiago saltzen da. Baina nik uste harrera honen izan zuela eta nik uste jende asko ekeri zuela eta oraindik eskaintza dago, ez? Diskak ditugu oraindik, baina eskaintza dago eta niri pertsonalki ilusio handia egiten din disko fisiko bat izatea gura bestiekin. Eta hori egia da gaur egun gero eta, CD-en kontsumoa gero eta murritzagoa dela, eta orain jendea viniloak kontsumitzen hasi dela gehiago. Orduan, karo, gara, ez dakit. Eta kasetak errango ditu. Eta kasetak, korrik eta presak gara Augustia antolatzeko garaian, eta ez genuen vinilorik atera, ez dakigu aurrera aterako ditugun, edo ez, baina, CD-a izan zen ateratzeko eskuragarri genuena. CD-ak erosten dituzuen horietako zarete? Bai. Lagunei, nik egia esan erostekotan, etxean dut, nik justu, viniloen agota dut, etxean badut viniloak erreproduzitzeko moduko bat, eta erosi dut viniloen bat, baina ez bereziki. Gustatuko litzaidake ohitura izaten hastea, baina orain arte ez dut musika fisiko askorik erosi. Gurasoek bai, normala den bezala, asko dute, baina nik pertsonalki ez. Bai. Baina letrak izatea hor, ez? Ze barruan eta... Ez azkenean, ez dakit zuen kasua nola denez, baina musikari bertzeekin hizketan erraten zidaten. Nik eroste ditut CD-ak, eroste ditut entzuten, jartzen ditut kaina erraten eta honetzek ez, plastikoarekin eta dena dut gordea ez, baina iruditzen zait ere modu bat dela bertze musikariak ere apoiatzeko ez. Azkenean mertxan da ongi dago eta gero erabiltzen da eta ikusten da ez, baina CD-ak ematen du, beraien musika erosten ari naiz, ez kamiseta bat, ez boltsa bat ez, beraien, ez, balorean ari naiz jartzen, beraik egiten duten lan hori, ez dakit horrela pentsatzen duzuen zuek ere. Guztiz. Nik uste dela lehenbizko pause hori, mateko pixket, ez dakit nola erran baino, mateko bai, ez zentzu baino garrantzia. Talde eta mateko pixket,
no? Osea, pixket... Balorean jartzea beraien lana, bai. kaso ez? Eta nik uste dela lehenbizko paus ere, taldei buruz solasteko ere bai, eta den artean egiteko, ez dakit, komunitate pollit betez, azkenean itia diskoak saltzia, o paritzia, matia bertze taldeko bertze batei, azkenean detai pollito bat, ez? Nola izan da zuen lehen kontzertuko esperientzia hori? Netako nik uste ez dutela bizi holako zeraiteri inoiz. Osea, imposible. Imposible. Osea, azkeneko momentu bai, pollite, ze pozik gauden, ez dakitze, baina lehenbizko momentu, atratzeko momentu, goitik egiteko gogo pile, eta baina ez dakit, adrenalina, esertazik da, ostien adrenalina pile, ez dakizu zein, jotzizu, pensatu gabe, ez dakizu, osea, nila nintzen ez da aurpegia ikusten. Ikusten duten persona, baina aurpegia, nada. Gainera polita da, alde batetik totem bezalako, totemek duen referentzialtasun, osea, hori, totem bezalako leku batean jotzea, guretzat oso, ezagit, emozionante izan da. Eta beste alde batetik ere, orain arte, jo izan dugu, agian txosna batean edo jai giro batean, ez? Gainera, bertze musika estilo batera egiten zuten, Hori da, eta orduan jakitea totemera etorri zen jendea gu, eta zinez eta marusak gurekin izan ziren, baina espreski gure kontzertuak ikustera etorri zana oso, eskertzekoa da. Bai, osea, ni lehen nintzen duen familiarlo hori hor izan zen ikaragarrizkean. Zegoen gure familia propioa, lagunak, kuadrillak, osea, zen ikaragarria gainera jendeak izan zuen harrera, ez? Eta niri adibidez emozionatu nintzean pio bat, Porlanez Kolorea jo genunan, zegoela jende guztia abesten estribioa eta txoke hori ez izan zen, eta esan duen, Manol, ikaragarria, emozioa, zegoen eskina guztietan zegoen emozioa, eta bizti izan genuena talde bezala izan zen oso aberasgarria. Ez, azkenean, imaginatzen dut zuk sortutako eta kanta bat, eta gainera zuk horren bertze denbora eta ez, sartu diozunean, eta ikuste zu estenatok baten gainean zaudenean, eta ikustea jendeak kanta hori dakiela, ez? Barrenkeko gauzu zeiek ere mugituko dira, ez? Bai, era bat. Osea, bertxoetan abesten zituzten, gu jotzen genituen bertxoak ere bai, abesten zituzten, baina zurea den zerbait jendeak dakiela eta disfrutatzen duela ikustea da karagarria. Beste talde asko agian jaoituta gaude, baina lehen esan duguna gutako gehienontzat, guztiontzat, esperientzia hau berria da eta ilusio handi zartu dugu. Zirentzela denen gauz ere bai. Momentu batean, nintzaiotzen, erekin nituen begiek, kendunen inier bat aitzeko, eta jende guztie, osti jende pile abesten, eta haitu nintzen, arritue, paturen inierra berriz, ez aitzeko. Kasi igual malkoak eroriko ziren, Baina inierren kontua ere, inierrak ez dakienentzat dira musika jo daiteke monitore batzuekin, edo inier batzuk jantzita, eta inierrak dira kasko moduko batzuk, eta entzuten duzuzuk nahi duzun nasketa inier horietan. Eta, taldeko gehienontzat lehenengo aldia zen inierrekin jotzen, orduan guztiok genbiltzan hor pixka bat zentzu horretan galduta, baina azkenean ongi atera zen. Ez dakit zenbat denborako kontzertua izan zen ere, ez? Baina ez dakit lan bakarra duzue, CD bakarra. Ez dakit zenbat kante osatuta dagoen CD-a? Dira bederatzi ez. Dira 7 ahots duen abesti letrekin, bat instrumental eta gero 30 segunduko interludio bat, interludio duzena gainera, doana lotuta beste abesti batekin. Ez dakit, imaginatzu dez, kanta horiek ez dute kontzertu bat ematerako orduan motz geratzen direla. Bai. Ez dakit, sartu behar izan zen dituzten kasu honetan, lehenagotik ere jotzen zen dituzten kanta horiek, zuenak ez diren horiek. Bai, egin genuena da, jotzen genituen bertsiotatik 2 mantendu genituen, eta saiatu ginen pixka bat ere bai moldatzen, ez izateko abesti berberak, eta sartu nituen beste bertsio, Berri Txarraken bertsioak adibidez, edo Amy Winehouse, ere bai Aretha Franklinen Thing jo genuen, sartu ginen pixka bat
guri gustatzen zitzaizkigun abesti batzuk, eta guk uste ere bai jendeak disfrutatuko zituzen abestiak, eta gutxi horrela sartu gintuen 16 abesti, ordu bat, ordu eta laurden, gure diskaren 9 gehi beste 7. Batez ere, hori, gure diskarekin estiloarekin bat egiten duten abestien bertsioak saiatu ginen egiten, zagian lehen egiten genituen bertsio asko, orain hartu dugun bide horretatik pixka bat kanpo zeuden, orduan hori, nolabaiteko batasun bat izateko zuzenekoak. Ez dakit orain dauden kontzertuak hemendik gutxira, ez dakit ideia hau horrela jarraitzea den, zuen kanta guztiak jotzea eta bertzeak gehitzea, edo idea duzue orain txartan kanta gehiago sortzea eta horiek saiatzen sartzea, edo nola da? Bai, egia da sortze prozesua nahiko luzea izaten dela, baina asmoa dudari gabe abesti gehiago egiten jarraitzea da. Ikuste patorra gaia. Baina, oraingoz, ala izan beharko da gure abesteak egingo ditugu, baina zuzenekoa betetzeko bertsioak egiten jarraituko dugu, baina esandakoa oraingo estilora gehiago hurbilduta, orain hartu dugun bide horretara gehiago hurbilduta. Guzti hau gertatzeko entsaioak egon barra dira. Ez dakit nola moldatzen zareten entsaioak egiteko, geratzeko aukera duzuen, egun finko bat jarrieta duzuen eta joan beharra zarete, edo ez dakit ere horretan nola ibiltzen zareten lanean. Segun, egia da, bakotxak baduela kristoen pile gauziteko, eta, egia da nahiko normalizatu dugule igandetan gelditzea ensaiatzeko. Orden, igande goizetan. Eta baina, erten dugu taldetik, WhatsApp taldetik, igandian ensaio eta, orden, abietzen gara. Entsaio lokala duzue? Bai. Hori, eskertzekoa da, badago hemen Iruñeko Alde Zaharrean elektrotxatunga ditzen den elektrotxaranga bat, badut haien lokala Alde Zaharrean, eta izugarrizko mesedea egiten digute lokal hori erabiltzen uzten, oso baldintza honak ditugu ensaiatzeko eta pilo bat eskertzen diegu. Eskertzekoa da, Bai. Baina Iruñeko Alde Zaharra bezalako toki batean ensaiatu alizatea. Erran behar dut, egon naizela leku batzuetan, jendeak ensaiatzen duten leku batzuetan, eta eskertzeko da horrelako lekuak, ze badaude beste leku batzuk, batzutan prekarioak direla, ez? Gainera, tokiaz gain egitura aldetik oso ongi dagoen lokal bat, da, beraz, hori oso pozik gaude. Ez dakit euskaraz dauden zuen kanta guztiak? Ez dakit autu naturala izan den edo kontzientzia sartutako zerbait izan den? Bai, egia esan ez da izan gure artean hitz egin dugun gai bat, zuzenean abesti guztiak euskaraz egin dira. Nik nire aldetik behintzat ez nuen beste aukerarik ikusten, baina hori ez da gure artean hitz egin eta hala izan da. Bai, baina... Nik uste ez dela hitz egin, inkonsienteki autu natural bat izan delako, ez zire gabe. Utzen duten ikusten zuen burua, bertze hizkuntza batean, ez da, zuenak ez diren kantak, nahi ditut hortikan, bertze hizkuntza batzuetan ere ez kantatzen duzuela ez, baina... Gazteeraz ez, Txantxan, eta inglesez bi egin geniten den zuzenekoan. Baina zuenak zirenak argitzen duten euskaraz izango zirela. Bai, denak euskaraz. Ez dakit nola ikusten duzuen gaur egun euskarazko musika estena? Galdera nahiko zaila, ez? Bai, nik uste hitza dela zabala. Nik uste euskaraz dauden musika taldeak haien estiloarekin aurrera jarraitzen dutela eta publikoa dutela, eta nik uste haien nahia ez dela bakarrik euskara erabiltzea baizik eta euskararekin, musikarekin jendeak gozatzea. Eta nik uste bakoitzak bere estiloarekin aurrera jarraitu behar duela eta... Esan nuke ere, hori, gero eta nitzagoa dela, esango nuke ez dakitela pentsatzen duzuen, eta batez ere estilo aldetik ere gero eta nitzagoa da, eta eskertzeko iruditzen zait, bai musikariontzat, nolabaiteko freskotasuna ematen digulako, eta entzulentzat ere, oso ongi dago, estilo ezberdinetako musika gehiago izatea euskaraz. Zuek hasi berriak moduan, errango dut, ez dakitik nola ikusten duzuen, hasi berrien panorama, zailtasun handiak dauden, edo ez, eta gero ere kontzertuak ematerako orduan ze zailtasun dagoen, ez? Batzutan ematen du, Euskal Herriko musika estena honetan,
lau talde daudela, ez dakit zuek horrela ikusten duzuen. Bai, talde pilo bat dagoela garbi, baina egia da askotan talde hasi berriek ez dutela erraztasun handirik izaten, batez ere, nik hitz egiten dut Iruñerriko hiritar gisa, ensaiatzeko lehen aipatugu lokalena, ensaiatzeko lokal oso gutxi daude, normalean garestiak izaten dira, hori, edo zein tokitan jotzerako garaian presupuestoak ez dira oso altuak izaten, hau ez dut esaten txosnengatik, baizik eta batez ere agian udalek eman ditzaketen laguntza faltarengatik, nire iritziz behintzat. Dena lehen esan duguna, gero eta estilo gehiago daude gazte jendearen artean ere, eta hori, eta hori lehen esan bezala oso aberasgarria iruditzen zait, eta oso garrantzitsua iruditzen zait jende gazteak musika berria egiteko sentsibilitate hori izatea. Gainera, nik uste ere bai, jendea prest dagoela talde berriak ikusteko, eta hori nik uste nabaritzen dela Ez dakit, ez zukeran duzu ez udaletxeak, ez dakit, azkenean, justu, bertzelkarrezka batean hitz egiten, beraiek ere horreri ematen zioten, ez, errua edo kulpa ez, hitzetan ematen duela kultura eta alde batera uzten dutela eta ez dela programatzen horrelako kontzertuak edo ez dakit horreri buruz joak izinen. Bai, ez eta batez ere, askotan udaletan jotzen duten taldeak izaten direla ja nolabaiteko prestigioa duten taldeak eta ez zaiela ematen tarterik talde berriei erakusteko agian ekarri duten proposamen berririk, ez? Baina, eta bestalde batetik ere laguntza ekonomikoa batez ere hasi berria biren taldeentzat oso garrantzitsua iruditzen zait, niri behintzat. Ez dakit zeintzuk diren zuen planak datozen hilabeteotan? Lehenik estudiatu, bihar dela, eta gero nik uste lotzia kontzertuek, azkenean nik uste taldeko zortziek nahiko adintxo gara, orden gaude nik uste denek modenak gauzi nik uste momentu berdinean. Orden lotzia kontzertuek jotzia dela nahi dugune, maitatzen dugune, no? Orden nik uste gozatzia. Eta espazio hau ere aprobetxatzen dugu, hori, esateko, pres gaudela jotzeko, eta hori, idazteko arazori gaude. Ez horretako ere dago espazio hau, ez? Zenbeitien, numeritu. Bai. Zuen zenbakia jarriko dutazpian. Gemaia. Ez dakit talde bezala ere, pentsatu duzuen, kolaborazioaren bate egitea, edo gustatuko zitzaizuen ez, kolaborazioaren bat egitea. Ari gara mugitzen ja gauzatxoren bat, oraindik ez da ofiziala, beraz ezin dugu komentatu, ezin dugu spoilerrik egin. Claro, gainera diska atera berri da eta kontu hauek dira luzerako. Baina bai, nik uste irekita gaudela. Lehenago erran dizuet, zaila idu zaizula egin dizutan galdera bat, eta nahi dizut etorko zirela baten bat zailagoa. Eskatuko dizuet aukeratzea zuen CD-ko kanta bakar bat. Bakotxak bat? Ez, bakotxak erraten aldu nahi duna. Guztien artean bat. Uzten dizuet minutu bat pentsatzen. Netako azken abisua. Netako azken abisua. Zeren, diskan, badire, lehen errandu direnek, badire behatzi kanta. Badire lau, gero erdien bada interludio bat, dela, frikada absoluta, baina, interludio eta azken abisua dauzi junto. Osa, justo akitzen da interludioa, eta azten da azken abisua del tirón. Eta ez da sumatzen kanta aldatzen dela. Orden, ja, detallito horrek, niri mateat, ostion pile. Eta gero, kantak duen letra, ritmoa, ez dakit, niri kanta horrek mateat bizia, beti. Niri, azken abisua ere asko gustatzen zait, baina nik agian aukeratuko dudan abestia izar bat da.
alde batetik, Jose Luis Otamendiren letra bikaina iruditzen zaidalako, eta beste alde batetik ere, agian momentu honetan entzuten dudan musikarekin lotuago dagoelako estilistikoki. Bai, abesti lasaiagoa da, eta agian duela 3 urte esango nizuke nik zer dakit, xaska kanturi gabe, edo emate, edo Zamar, agian abesti alaiagoren bat, oraintxe bertan izar bat abestia asko gustatzen zait, depresio ez, lasaiago gustatzen zait. Errepikatzen alduzu, Esken inagon bideien artean, eta nire eratuk naiz azken abizuarekin nire gehien gustatzen zaidana momentu honetan da, zen ni abestia ere bai pilo gustatu, baina nik uste prozesua. Abesti hori konposatu genuen junginen etxe rural batera, 8ak konposatzera eta ongi pasatzera, eta nik uste abesti horrek eramaten hauela momentu hortara, eta nik uste horrekin geratzen naizela momentuz. Nolako taldea ikusten duzu hemendik 5 urtetara? Oso galdea, zaila. Ni espero ikustea, diska gehiago batekin gutxienez, eta behar bada 2 horrela, eta kontzertuak ematen. Nik uste gustatzen zaiguna da, gure konposatzea, ongi pasatzea, eta jotzea, eta publikoarekin disfrutatzea. Oraintxe bertan dugun ilusioarekin, gainera disko batera berrita esango nizuke, hori, atope, eta orain dugun gogo berarekin. Baina egia da, dugu adinarekin eta gauden momentuan, ezin dugula jakin 5 urte barru zegoeratan egongo garen, oraintxe bertan ikasten ari gara, baina 5 urte barru seguruenez ja ez gara ikasleak izango. Espero, hasiera batean. Bueno, gero agian masterren bat edo ingo dute. Ez dakit, ikusiko dugu, mea, karo, masterren kontua ere egia da hemen, Donostian badaude, ez, interpretazioko masterrak, ez dakit bakoitzak zer ingo duen, eta agian ez dakit bat kanpora joan beharko da, eta erantzuten zaila den galdera bat iruditzen zait, baina ez dakit. Horrein txortan esango bizut, atope. Nik uste badugun rolloakin, zen badugu, taldean badugu ostion rolloa nik uste, eta nik uste 5 urtetan, nik ez dakit nola kusi, baina gozatzen fijo. Eta irrikiten ere bai, fijo. Eta azkenik, nola deskribatuko zenuten bisaiak hitz bakar batean? Frikis. No, friki ez baina, jo que sé. Familia. Netako bai, netako danen familia. Saiatuko nahi zuz errepikatzen. Gogoak, batez ere, justifikatzen saiatuko nahiz, nik uste oraintxe bertan ez dugula dirua irabazteko inongo asmorik gutako inork, eta gogoa dela eta bizipoz hori dela bizirik mantentzen gaituenak, talde gisa. Ni ikaskuntza, esango nuke. Ikasten dugu guztiak batera, baina ere bai ikasten dugu gure taldek nik ikasten dut, Imanolen gandik eta Xabiarren gandik, eta guztion gandik ikasten dut, ikaskuntza. Gazteak. Eskerrik asko Hirukote. Zuei. Mezu honekin geratuko gara. Eta ea zortea duzuen, hemendik aurrera ikasi eta kontzertuak ematen hasten zareten. Eta mi esker. Mi esker. Eskerrik asko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.